Kantu kontariok ongi etorri podcast ibiltari honen beste atal berri batera. Dakizunez, aurren kantu kutxunenak ezagutzen ditugu hemen, eta gaurkoan hemen daukagu Ilune! Zer mozade? Oso ondo. Oso ondo, pixkat urduria ian? Bai. Ez da, aizu, esan didate pile bat gustatzen zaizula antzerkia. Bai. Eta abestea? Ere. Eta dantzatzea? Gehiago. Gehiago! Baizu, irrikitan nago zure kanta kutxunena zein den jakiteko. Beraz, esaidazu, zein da aukeratu duzun abestia? Esti Marquesen desegin abesti. Desegin oso ona ba entzun ezagun! Lotxak da nahi duzun bezalako aitan Behin biziko gara eta disfrutatu ezaz bizitza Bueno! Desegin abestia guazenena ezagutu nuen eta aska gustatzen zait. Behin biziko gara eta disfrutatu ezaz bizitza Iepa, oso ona! Aizu Ilune, eta ezagutzen duzu kantu honen abeslaria zein den? Bai, beraren izena Esti Marquez da. Oso ondo, eta gustuko alduzu. Bai. Noski baiet. Ui, Kaixo, hora begira! hemen alda podcasta. Bai, Esti Marquez! Ilune gelditua isili karabana sartu nahi zenean. Nik uste ez zula bat ere espero. Aizu Esti, sorpresa ederra eman diogu Iluneri, Itzik gabe geratu zara, ez? Esti, justu zure desegin kantoren inguruan hitz egiten ari ginen. Bai? Bai, esai guztu, nondik datorre abesti hau? Abesti hori nun, ez dakit uste toinara 3 edo 4 urte, pixkat idatzen nion askatasunai. Ba, aizue, jokutxo bat prestatu dizuet oraintxe bertan. Jolasteko dugu? Bai. Da, abestia pixkat aitzaki, hartuta. Bale. Nik egiaztapen batzuk botako dizkizut zuri, Ilune, eta esan beharko didazu, ea, egia den edo ez. Eta, lasai, ez diren laguntzare izango duzuta. Ados? Esan da. Ea, lehenengo egiaztapena. Abestian aste nagusiko zuak aipatzen dira. Egia edo gezurra? Egia. Bai. Egia da, oso ondo. Eta zergatik azaltzen dira. Ez dakit, iruditzen zitzaidan polita zala, sabeleko tximeletak eta aste nagusiko suak, iruditzen zitzaidan zerbait da, handia. Zirraragarria, ez guztiontzat. Bigarrena, abestiak dio behin biziko garela eta beraz ez dela bizitza disfrutatu behar. Egia edo gezurra? Gezurra. Gezurra, noski, bizitza zer egin behar da? Disfrutatu, noski baiet. Eta azkena, lotxa denak ahaztuta dantzatzeko gonbitea luzatzen du abestiak. Egia edo gezurra? Egia. Oso ondo! Galderak erresak egin zaizkit. Oso ondo, bikote! Bueno, hirurak asmatu dituzu? Ba, ez da, gustura mozera. Bai. Ba, eskerrik asko Ilune, eskerrik asko Esti, eta horrengo arte. Esan da, aio.